Niri energia emoten didana da proiektuan sinistea, pasioa eta maitatzea egiten dodana. Hiru osagai hoiekin nik uste dut edozein gauza lortzeko aukera ederra badaukagula. Bueno, adibide bat ipiniko dut, nik oindala ja nahiko denbora Lucia Lakarra ikusi nuen dantzatzen kursalean, eta Lucia Lakarra dantzaria, nik dantza maite dut, dantzaria naz, eta hor hiru osagai ikusten dira, ikusten da proiektuan sinistu behar dela, ni dantzaria esan nahi dut, pasio auki behar da, eta egiten dana maitatu. Eta hiru osagai horiekin ikusi orain non dagoen Lucia Lakarra, ez? Niretzat, ikusi nuenean bera dantzatzen kursalean gelditu nintzen liluraturik.